honekin amaitzen dut, Bai. partea. Ondo da. Pello Urtzelairentzat txanda, Pello Urtzelai Berria egunkariko politika saileko burua arduraduna dugu, bereak dira artikulu nagusiak, elkarrizketa nagusiak, potoloak, portadakoak, lehen orrialdekoak, aldi berean kazetari konpletoa dela esango nuke, mass mediakoa, gaur estilatzen den estilokoa. Telebistan ere berak aurkezten baitu, 11 telebistan ere elkarrizketak eta burutzen baititu. Eta Pello profesionalki gatazkaren erasoa, ondorioak pairatu izan ditu, gauetik egunera bere ogibide, lanbide zen Euskaldunon egunkaria itxiera jasan behar izan zuelako, ezagutu zuelako, demokrazia batean egunkari bat ixteak esan nahi duen guztiareki, eta lankideak torturatuak sentitzeaz gain. Pello gatazkari ataka bat aurkitzeko eman diren negoziazio guztietan, negoziazio prozesuetan, bai Lizarrakoan eta Loiolakoan hurbiletik jarraitu duen kazetaria da, bere enpresa berriak azken negoziazioen ertzak eta egia kontatuz liburu argitaratu du, eta Pello Urtzelai berak ere Zuetenaren apustua liburua ere idatzia du. Hala beraz, 10 minutuz ere Pello komunikabideen postura perustuz konta ezaguzu azken negoziazioetaz destilatua duzuna, zure gogoetaren jakitun gaituzu eta. Arratsaldeon, eskerrik asko Roberto. Nire asmoa da pixka bat atzera begiratzea bi planotan. Begi batekin azpimarratzeko aurreko prozesuen gako batzuk, eta beste begiarekin begiratzeko ze giro soziala sortu den prozesu horietan azkar. Horren, erengo jongo naiz eskarreko begiarekin eta gero eskubiarekin, biak batera ezin baita. Eta atzera begiratzen dugunean oso gauza importantea da kontestua kontutan hartzea eta ez erortzea historizismo faltsuetan. Eta ez egitea historiaren bere irakurketa interesatuak eta egungo begiekin egitea, egungo interesekin egitea, normalean hala gertatzen delako politikari guztiek normalean hala egiten dutelako, ez? Jouten dira txibertara beraien aldeko oain nahi duten mezua zabaltzeko eta ez benetan gertatu zena ikusteko, ez? Ohar hori kontutan hartuta, saiatuko naiz ere jouten gako horien bila. Eta esango dira oso idea simpleak eta azkar pasatzekoak, ez? Ez naiz sartuko ur handitan. Aljerreko prozesuari buruz, 89koan, esango nuke dagoela irikita, gako nagusia da, dagoela irikita gatazka edo konfrontazio armatuaren ondorioen gainean. Eta hola nahiko gordina dagoela esatea, baina nik uste dut hori dela gehien ajustatzen dana. Eta hortako gogatu behar da, garai haiek hartzen bali badugu 80. hamarkada, esan zirela oso konfrontazio irekia gertatu zen garaia, bi aldetatik. Izan zen plan zenen garaia, izan zen galen garaia, eta oso atentatu gogorrak eta partetik ere bai. Eta horri irten bide negoziatu baten bila osatu zen Argeleko maila, eta hori da oinarri horren inguruan saiatu zen konponbidea bilatu, baina iritsi zen oso nik esango nuke haien ibilbidean nahiko laburra izan zen eta berehala agortu zen bidean. Nahiz eta saiakerak eta negoziazio saioak eta elkarrizketak eta bar aurreko urtetan maiz eta gertatu ziren, lehenengo saio serioa egin zenean iraupen laburrekoa izan zen eta sakonera laburrekoa izan zen gai politikoetan behar bezala sartu gabe. Handik 9 urtera, Lizarra Garaziren garaian, nik uste prozesu hori antolatzen dela eta oinarritzen dela, edo eraikitzen dela beste orube batean, eta hori da konfrontazio politikoaren gainean. Osea, pasatzen da Lizarra Garaziren prozesu hortara,
dagoenean horren atzean negoziazio sekretu bat eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta EAren artean, tartean herri batasuna dago, noski, baino horren artean, baino irekitzen da aurreko urtetako konfrontazio politikoan. Eta hori kokatzeko hor dakagu oldartzeneko garaiak eta ermuko garaiak. Hau da, badago PP gobernura iristen da eta irekitzen du garai berri bat, espainolismoaren erasoaldia gertatzen da, eta hori areagotzen da Blancoren hilketaren ondoren, eta konfrontazio politiko horren inguruan edo gaina esango nuke sortzen dela nolabaiteko aliantza abertzaleren aukera horri erantzuteko, eta oinarri horietan irekitzen dela Lizarra Garaziko prozesua. Anoeta eta Loiolako prozesua ordea beste parametro batzuetan gertatzen da, eta esango nuke aurreko prozesuetan egindako aurrerapenetan oinarrituta egiten dena da reivindikazio politikoak batez be Lizarra Garazien garatu zen garai hortan erabakitzeko eskubidearen apostuarekin, azken finean oinarritzen da prozesua garapen horietan, baina mami politikoan. Bilatzen dana da erabakitzeko eskubidearen inguruko arreglo bat. Eta gako horien gainean ere ikitzen da negoziazio moduko hori. Azkenengo prozesu hau, nik uste dut, aurreko prozesuetatik asko hartzen dula, batez bere azkenengo prozesuaren jarraipentzat joko nuke, baina bere oinarri edo gako importantena izango litzake alde bakarreko ekimen politikoan oinarritzea. Horre daka heldulekua aurrera egiteko. Eta horrekin batera beste heldulekua aurrera egiteko izango litzake indar korrelazioen aldaketa edo indar metaketaren filosofia berritua. Ingo nuke akotazio bat eta bitartekoen inguruan, eta esango nuke lehenengo bi prozesuetan garrantzia handia daukala distensio konzeptua, etaren suetenak konzeptu horretan laburbiltzen dira, eta distensiotik abiatzen da urrengo pausuak edo urrengo prozesuak abiatzera. Beste bi prozesuetan, bai Anoeta eta Loiola eta oraindik gehiago, abiapuntua, ikuspuntu horretatik beste bada, eta da etaren indarkeriaren amaieran daka heldulekua aurrera egiteko. Ikusiko gero zer gertatu zen Anoetan eta zer gertatu den orain. Eta beste begiari buruz labur konparazio txiki bat. Nik uste dut Lizarrako prozesuan Txemak aipatu du ilusio handikoa izan zena, sortu zuena batez be herritarren artean, eta hor nik espondarratuko nuke bi faktori hori gertatzeko. Batetik oso salto handia izan zen, oso azkarra denboran, eta pasatu zen gauetik egunera, ermuko espirituaren gauetik Lizarrako Garaziko itxaropenaren egunera, eta oinarritu zen abertzalen arteko lankidetzan. Zen amez bat, abertzalen arteko elkarlana posible haute zen, eta egun batetik bestera gauzatzen hasi zen, da ikusten hasi zen, da horrek sortu zuen batez be abertzalen artean batez ilusio eta etxoropen handia.
Anoetan ordea askoz tamaino apalagokoa izan zen herritarren artean, horako ilusio jarrerak eta bar, eta esperantzak, baina egon baziren, eta baina beste oinarri bat hartu zuten, eta oinarri hori izango litzake ezberdinen arteko akordioa posiblea zela, eta Espainiako gobernuak eta Alderdi Sozialistak jarrera ezberdin bat historikoki astuta zegoena erakutsi zuelako. Eta horrek piztu zuen, posible izan daiteke ezberdinen arteko akordioa, ea ze gertatzen da. Orain ez dago ez bata, ez bestea. Orain momentuz ilusioa eta itxaropena nahiko apalak dira ere bai, baina egon badaude, eta nik uste dut badaudela, badagoelako herritarren artean pertzepzio bat, oraingoan baietz, eta gure indarren gainean egin daitekela konponbidea. Eta nahiz eta mantxo joan, edo suabe, edo ilusio puntu handirik gabe, baina badagoela konbentzimentu bat eragile politikoen artean nahi dela lortu konponbidea oraingoan, eta horrek ziurtasun hori nahiko ongi transmititu da Txamak aipatu duen bezala. Eta urrats aurrera joatea horrek ekarriko du gero, nik uste dut, ilusio eta itxaropen handiagoa denborarekin.